Larogeiko hamarkadan taularen gainien ebilen eta gaur egun be ala jarreketan dau. Perkusio jolia da Aitor Alanburu Pujana bergararra. Azkaiter Pelos eta Donostiako Gildas Hot Club taldietan ari da bereziki gaur egun, baina Bergarako ertzak hirukotean be parte hartzen dau, eta beste talde askorekin kolaborazioak egiten ditu, zaterako Bergarako Diabluz eta Bluciferrekin. Zeska izan zan haren lehenengo taldia, 14 urte zitsuela Fran Iturberekin, Xabi Labaienekin, Aitor Gaiastegirekin eta Felix Iturberekin osatzen euena. Ondoren, Oñatiko lagun batzukin abiatu hauen, 1985an Berakatzban taldia, eta Makina bat plazatan egin zituzten 11 erromeria, 1982an taldia bertan bera itxi hauien arte. Musika irakaslia daugi bidez, alari da, orain dela 27 urtetik Bergarako musika eskolan askotariko perkusio tresnak irakasten. Eta dozena bat urte daroia, Zoraluzeko musika eskolan musikariak esten. Nire belaunaldiko beste askok moduan, makina bat dantza egin jote, Berakatzbanekin. Ze oroitzapen, ze recuerdo? Ze gaztia, nizen. Bai, 20 urtekin. Lehenengo urtean, soldaduzka jun baino lehenau, urte batan, hirukote bezala, gero laukote, azkenian laukote, eta gero ja bueltatzerakuan, ja, 1985, hasi zen Monika Arzuaga, Nestor Maidagan, eta ja zazpi hola. Erromeixia zala esaten du, baina garaiko hitak, kantuak ziren eskaintzen zabienak. Bai, izan betikoa, ez? Azkenean, rock and rolla, un poco de zelan bestia Madonna, bai. Izan, lehenengo erromeixian hor Madonna joten. Pretenders, goratzen dut. Pretenders, bai. Baina lehen hau zeska taldien egon zein, Bergarako lagunekin. Bai, hori 16 urtekin hasi ginen joten, ja. Baina gu hasi ginen ensaiatzen, igual 14 urtekin, holan. Eta horre, danok gara musikoak. Horre, Aitor Gaiastegi, kedau bajua joten, oina arrazaten bizitzen. Gurekin egon da Azkaiter Pelosekin bebai batzuetan joten. Gero Fran Iturbe, kedau Ameriketako estatu batuetan bizi da, musikari profesionala. Eta Xabi Labaien, kedabil oin Liskerrekin joten. Eta bueno, holaxe. Txapuzarrasko. Bai. Hasi ginen joten, lehen zeuan hemen Mikel Herzog zeukan talde bat, kezan Udaberri, eta gu berakin deskantzuan joteko. Eta gero ja, hasi ginen, bakarri joten, ekipua erosi eta holaxe. Gaur egunera torritxaen baina, batetik Azkaiter Pelosen zabit. Bai. Zeikotia? Normalian, oin, gure referentziako taldia da Azkaiter Pelos, bai daukate beste bat, da Gildas Hot Club, da joteko, oin esan modan dantzaiteko Lindy Hop eta holan. Horri donostiarrak. Bai, hori donostiarra die. Gero ertzak taldian bai, Bergarakoan. Ertzak taldian hasi nintzen joan zen urtean, arreglo batzuk egiten, eta azkenean oin joku ustaiak 5 Bergaran. Eta oin hasiko naiz joten, proiektu berri batekin laguntzeko, Diabluz eta Blucifer. Bi musikaetan nago, bai, Afrika, estrenatu ginen zapatuan, Lizarran, eta ja prestatzen gabiz estrenatzeko datorren urtean, urtarrilean, Donostin, Victoria Eugenian, La Bretxa. Ebagoieneko perkusio jole asko zure eskutatik pasaudia. Horrik ero taularen gainean ikusten dituzu nian, eta batzuk aurrera egiten daune. Bai, hori da pasada bat. Zuzelan hasi zinen? Bueno, ni hasi nintzen nire kontu, eta gero, zelan hemen ezeguan ezebez, jo nintzen Donostira, Paco Diazekin ikastera, kezan lehenengo bateri jolea Orkesta Mondragonena, eta gero Akelarren bebai pasau zen pila bat urte. Eta berak, esan zoztan niri, zu zelan ni neguan perkusioa klasikoa ikasten arrasate musikalen, eta tipo esan zoztan niri, zu dakizunekin, aldozu hemen klasia emon, eta ni lagakutzute ikasle batzuk, zuk etortzeko Donostira, por lo menos pare bat egun. Hola, hasi zinen zu irakasle moduan? Bai.
Eta gero Bergarako musika eskolara, noiz etorri zinen? Gutxi gora bera. Oin die, uste dut, 27 urte. 27 urte. Bai. Eta Solaluzen bebai nao, 12 urte holan. Atzeran egun, asko aldatu da erakusteko modua? Bai. Bai. Zetan? Oin, ni, por ejemplo, erabiltzen do asko musikakin. Arrobisa zela ikusten duzu, kanteria zela dator? Ondo, hombre, oin die gauza diferentiak, ez? Ez da hainbeste jente profesionala izateko goguakin. Baina ikasteko bai, igual hobeto, lehen baino hobeto. Oda, jente gehiago pasatzen da beste helburu batzukin. Bai, eta helduak. Helduak bai, Oin daukat, por ejemplo, behitxu, gauza kuriosa da, daukat amak eta semiak. Ero aitzak eta holaxe, bai? Daukak amama bat eta bilobia. Eta beste arlua diferentzia hemen da, por ejemplo, kajoia. Kajoia da bateria txiki bat bezala, baina bakarrik joten dozu eskuakin, orduan errezagoa da. Eta daukat ja ikasle espezifikoki, helduak sobre todo, getortzen die kajoia jotera. Kajoia jotera. Bai flamenkoa, ero bai edozein musika, ez? Aitor, eta hemen mugimentua bada, bai Bergarako musika eskolan, Debagoieneko musika eskolatan ere bai, lokale askotan ere bai. Eta galdera da, gero bada udanantzako joteko tokixa? Bueno, hori da beste rollo bat. Baina, bueno, bai, badau, baina asuntua da, diruko asuntua da. Zela ikusten duzu musika esena, euskal musika esena? Ondo, bai, oin dau gazte pila bat, egiten gauzak ondo, jentia estudio eta gero. Aipatu dozunen taldien artean guk bat aukeratuko dugu, Bergarako Azkaiter Pelos, bide horretatik eskainiko dozuelako gaur kantu bat, baina kantu hori eskintzeko, bi lagun izango dituzu, ezta? Jone Prieto bioline jolea eta akordeak beste kapitulo baten geurekin egon zan Unai Azkarate. Bertan datozenak, kaixo Bixorit, eskerrik asko. Eta eskainiko dozu gainera, kantu sortu berri bat, ez da? Bai, guk Azkaiter Pelosen barruan sortu dugun azkenengo abestixa eskainiko, eta, maitasun abesti bada, eta dauke izena Batera Egan. Batera Egan. 6 arie, gaur formatu murriztuan, ez da, eskainiko dozue, benetan eskertzen dutzugu, hause, egin jakoe alegina, plazerra, eta aurrerantzian, kalian ikusi gaitxe zela, kontzortutan eukedan. Oso, eskerrik asko. Eskerrik asko. Barara igo ginen gau hartan, hasi ginen ezagutzen elkar. Hiriko talde batek jotzen zuen herrisa, ta kontzertu ostean hasi ginen jolasean. Elkarrekin hasi genuen ibilbidea, eta orain batera ikasi dugu egan. Elkarrekin hasi genuen ibilbidea, eta orain batera ikasi dugu egan. Hitz gutxiko azinen hasiera hartan, ez nekien askotan zer esan, ta orain ez dakit nola azaldu. Ematen didan
didazun indarra. Elkarrekin hasi genuen ibilbidea, orain batera ikasi dugu egan. Elkarrekin hasi genuen ibilbidea, orain batera ikasi dugu